Kontsumoko arbitraje sistema da sistema bat kontsumoko arazoak edo konpontzeko. Sistema arina, sistema merkea eta laburra baita ere. Kontsumoko arazoak dauzkaten guztiak aldute eskatu, aldute joan arbitrajera. Arbitrajeren sistema eskatzeko, nahiko erraza da. Bakarrik egin behar dena da, bete eskaera bat, eska dezakezu edo kontsumobideko bulegoetan, edo zein kubetan, edo bestela kontsumitzailearen elkarteetan baita ere, edo bestela gure web horretik deskargatu. Junta arbitrala da eskaera guztia jasotzen duena eta berak azkenean erabakitzen du eskaera hori funtsiozkoa den edo ez. Arbitrajea da dohainik. Ez dago ordaindu behar ezer. Enpresa atxikituta baldin badago ez dago arazorik. Enpresa joan behar du arbitrajeetara eta orduan ez dago besterik egiteko. Baina enpresa ez badago atxikituta, orduan junta arbitralak egiten duena da bidali eskaera hori enpresakoei eta eurek esaten badute baietz, orduan ez dago arazorik eta arbitrajea egingo da. Baina erantzun ezetza baldin bada, orduan ez dago aukerarik arbitraje egiteko. Entzunaldia ez da derrigorrezkoa, baina kontsumitzailearentzako bai oso garrantzitsua da etortzea. Etorri behar du kontsumitzaileak edo bere kabuz, edo bestela ordezkoa ere etor daiteke. Baina ordezkoa etortzeko baimenduta egon behar da ordezko hori, ze bestela ere ezin izango du parte hartu. Laudua da derrigorrezkoa betetzea, bai enpresarentzat eta baita ere kontsumitzailearentzat. Arbitrajea eskatzen denetik, entzunaldia egin arte, gutxi gora bera pasa daitezke hile bat erdi edo. Baina azkenengo naino, laudua egin arte, derrigorrezkoa da guztira 80 egun baino gutxiago izatea.